Egon gara 3 hilabete Venezuelan, Caracasen, eta egon gara udaleku batzuk prestatzen, umeekin, ondo pasatzen, jolasten. He estado en Mozambique en un proyecto de monjas salesianas en un internado de niñas. Gauz pilo suposatu du, baina batez ere, beste kultura, beste herrialde bat ezagutu. Enorme, y ves que con tu sola presencia... Bertan egotea nahikoa da laguntzeko, irri eragiteko. Konturatzen zara jendeak ez duela gauzarik nahi, zuan egotea baizik. Que estés ahí. 3 hilabete kanpoan egon eta gero denak batu dira hemen barrian elkarren esperientzia kontatu eta ebaluazioa egiteko datorren urteari begira. Bertan izan da Blanca Urgel Eusko Jaurlaritzako kultura sailburua ere. Ongi etorria egin nahi izan die gazte kooperantei eta euren lanaren garrantzia azpimarratu du. Komentatzen nahitu gara, dirua bidaltzea ez dela inundik inora ere nahikoa bidean galtzen dela. Ordun bertara joatea alde batetik diruaren erabilera ziurtatzeko modu bada, baina bestaldetik beraiek hartu duten eskarmentuan orain hemen banatu behar dute. Datorren urtean seguru euretako askok bizitza aldatu dien esperientzia hau errepikatuko dutela.